Transislabek landa eremuan bizi diren adineko pertsonak laguntzen ditu. Haien autonomia indartuz, akonpainamendu pertsonalizatuen eta zaintza sare komunitarioen sustapenaren bidez. Gipuzkoan esperientzia pilotu bat garatzen ari gara Aginan, hauskortasun egoeran dauden 65 urtetik gorako pertsonei laguntzeko aukera ematen diguna. Jende nagusiak bakarri bizitzeko dauzkan zailtasun nagusiak direla bakardadea eta honekin lotutako isolamendua, zerbitzu publiko eta komunitariotara heltzeko zailtasunak, garraiora heltzeko dauden zailtasunak eta garraio murritzak ere bai, eta oztopo arkitektonikoak bereziki baserri eta landa eremuan dauden etxe bizitzekin zerikusia dauzkatenak. Zailtasuna hemen dana sakabanatuta gaude hemen. Herri txikia da, baina dana sakabanatuta gaude. Gehonen artean moldatze geha batea eta besteaz hortako ekintza jarri behar izatea baita ere. Danon artean pixkat biltzeko. Igual ekintzak eta moldatu eta gehonen artean nola moldatze gehan jendia batea eta bestea mugitzen. Landagunean bizi diren pertsonen hauskortasuna neurtu dugu eta esku hartze profesionalaren bitartez, egoera honetan dauden pertsonen inklusio komunitarioa hobetu dugu. Gainera, komunitatean egindako sentsibilizazioa eta ekintzen bidez, herriko zaintza sareak indartu eta sortu dira. Nire lanian banakako akonpainamenduak egiten ditut, eta helburua beti da pertsonen autonomia eta ongizatea hobetzea. Honekin batea, komunitatea inplikatzen dugu. Auzokideek elkarri laguntzeko duten gaitasuna indartuz. Aurretik, profesionalen esku hartzia monofokala izan da, eta baina aldiz, zaintza sariak sortzen ditugu pertsona erdigunean jarriz. Ni ez nahi sekula errotu hemen, duela urte asko bizi naiz hemen, baina beti Donostien ibili naiz lanean eta bizitzan egiten orduan orain honekin, hasi naiz jendea zautzen eta memoriko tailerren parte hartzen eta oinez ibiltze joaten. Batez ere konturatzean norbait butaz arduratzen dela, ez? Nagusiena izango litzeke pertsonarentzat, hau da, bere bizi proiektuan edo bere bizi planari eragiten dion guztia kontuan hartzea eta horrek ondorioz bere harretarako, bere harretan eragin positiboa dauka, bai? Jendea eta inguruan dauden baliabideak beraien arten koordinatuak egoteak onura besteik ez ditu ekartzen pertsonarentzat. Danok elkarren artean koordinazio egoki bat baldin badaukagu, proiektu baten parte danak sentitze gerala, ez? Horrek askoz urrunago eramate gaitu. Orain arte, Aginan 55 adineko pertsonengana iritsi gara. Izan ere, hauskortasun egoeren detekzio goiztiarra hobetu, diziplinarteko lana sustatu eta adineko pertsonen harreman sozialak indartu ditugu. Era berean, zaintza sareak ehuntzeko eta adinekoen parte hartzea sustatzeko, ekintza komunitario berriak abian jarri dira. Agina zaintzaileagoa izateko talde motore baten sorrera eta ekintza plan bateratu bat abian jarriz. Hemen ikasten duguna Euskadiko, Nafarroako, Pirinio Atlantikoetako eta Goi Pirinioetako beste transislab pilotuen artean partekatzen da. Lurralde bakoitzaren errealitate eta tradizio ezberdinetatik sortzen den ezagutza partekatzen dugu. Landa ingurunean zahartzeari babesa emateko modu berriak sortzen dituen sare baten parte gara. Transislabek landa eremuko herrietan gehiago eta hobeto zahartzea bilatzen du. Laguntza gehiago, sare gehiago eta bizi kalitate handiagoa eskainiz. Aginako esperientzia honek lortutako emaitzen bidez, elkarrekin elkartzaintzeko modu berriak eraikitzen jarraitzen laguntzen du.